Supinazioarekin piztu da herrian kaleko alaitazio dirua. Herriko plazan os abestu dugu. Ondo pasau, Andrematxe. Andre Mariari salbea kanta hunkigarria. Osik abestuko diogu aurten berriro ere. Merezitu bizitzak ospatzea. Horrela,
bizitza edera dela adieratzen dugu, eta zoriontsu izateko irrikat dugula, askoitiko Kristau elkarteak. Jesusen ama horretuz egiten dugu festa. Andre Mariaren zerruratzearen misterioa. Kristau elkartea horregatik besteratik biltzen da osgikoan kantari. Salpeak kantatuz, Agur Maria eta Mariaren ederra abestuz. Ederra da, Andre Maria, amaren irudi bikaina, gure itxaropen betearen irudia. Eta ederra da, herrian, elkartasuna, elkarren ganeko errespetua, behartzuekiko solidaritza, bakea, eta teno bat egitea zenide elkartasunean. Giro hontan, hasira eman dezaigun ospakizunari.
nostri silvum, et qui angelo annunziante Christi Filii Tui incarnazione coniovi, per passione Deus et cruce, ad resurrectionis gloria perducam, et eundem Christum Dominum nostrum. Imbai zutik jarririk elmabil finaren edertasun abestuko da.
Gaur eguerdiko txupinazu, plazan, alkateak egin dio herriari nahi ez gozatzeko. Tarria abesteko, hankak dantzatzeko, finkai jaigiruan bizitzeko herria maitatuz, beste nubaiten irakurri dut bere hitzen uste, diela baitare ondo pasatu gabe. Besta betea opa dizuet, etea izan dadila errespetuan da elkartasunean, pasagabe zentzuz esateiko duna. Pasatzekotan, zerbaitetan elkarri babesa ematean da errespetuan da, pasatzekotan hortan, eta baita ere solidaritzan, badakizute topura zain zutela, urtero, zuen laguntza emateko, eta hori ere, solidaritzan txikia, baina importante da guretzat. Eskerrik asko bihotzez, eta orain hartu dezagun jaunaren edeikatu. Aitak eta semeak eta Espiritu Santu